Kaixo berriz ere, esaneko azarete da hori beti da pozgarria, 12:20 dira, eta gaurko jardunaldi honen bigarren atalari ekingo diogu, lehen agindu dizuet, lehenengo ponentziak izango genituela, goizeko lehenengo zati horretan, eta eten honen ostean esperientziei begira eta praktika honei begira jarriko ginela. Ordu biak buelta arte jarraituko dugu honekin, eta hiru praktika hon, hiru esperientziak nahiko genizkizueke, lehenengoa, Aizia Salburuan, auzoa Iztunbila egitasmoa da, Gasteizko Salburu auzoan eskolaz kanpoko eremua landu dutelako, auzoko eragile desberdinak saretuz, eta bertara egitasmo horretara ekarriz. Bigarren esperientzia bat, bigarren praktika hon bat, Euskara eta kultura artekotasuna hezkuntza egitasmoa, Lekeitioko Azkue ikastolako praktika edo adibidea litzateke. Hau, UEMako hainbat herritan martxan dagoen egitasmoa da, Lekeitio da horietako bat, eta ondorioz zara joango gara Azkue ikastolara. Arnasgune den herri bateko hezkuntza komunitateak euskaraz funtzionatzen jarraitzeko zer egin aztertzen du familia guztien beharrak asebetez. Euskara eta kultura artekotasuna, gaur hizpide izan dugun hori, berriz ere aztergai izango da praktika honen bidetik. Eta hirugarren eta azkenengo praktika honak mugalariek izaten jarraitzen dugu du izena, eta hortxe bi estaturen arteko muga horretan bizi direnei begiratzen die, izan ere muga horren gaindi komunitate bat ere baitago, baina galdera da nola eragiten du muga horrek, administratiboa den muga horren nagusiki errealitate horretan. Ordu laurden 20 minutuko tartea zabalduko ditugu, denborari begiratuta 12:20 dira, tamen 12:00 hasi beharko genukeen aurrez dena gutxora normal joan izan balitzegu, baina galderen tarterako agian lekurik ez dugu gutziko, baina bai e-mail bat edo emango dizuegu, praktika on esperientzia gutako bat gustatu, jakin minez, gelitu baldin bazarete behintzat, galdera luzatu ahal izateko haietako arduradunetako bati. Gogoratu, beste baina esango dizuet, sare sozialetan traola bat ere badukagula, traola Iztunbila 29 eta komentariorik egin nahiko bazenute. Eta denbora gehiago galdu gabe, lehenengo praktika onari begira jarriko gara, esan dizuet, Gasteizko Salburu auzoan, auzoko eragile desberdinek 2020 eta 2021 ikasturte horretatik aurrera, bertako eragile ezberdinak harremantzen dituen egitasmoa jarri zuten abian, ez bakarrik familiak eta eskolak, baita udala bera ere, eta udalaren baliabideak ere jarri zituzten elkarrekintza horretan, eta horrein nahiko genuke lekua. Beraz, datozela, Aizia Salburuan egitasmoko kide, auzoa Iztunbila egitasmoko kide, Nuria Amabizka, Salburua Gizartetxeko koordinatzailea, Mikel Gine, Arantzabela ikastolako zuzendaria, Patrizia Olarte, Arantzabela ikastolako ikasketa burua, eta Asier Etxenike, Errekabarri ikastetxeko guraso elkarteko kidea. Hemen daude lehenengo bigarrengoan, zatozte?